energia rutinan ariketa hau inaurretikan, interesgarria da ohartzia nola zauden, nola da zure energia, ze sentitzen zu, nola sentitzen za, zegio aldatu ingo da. Eta hasteko hasikoa gurutzatzen, ezkerreko sorbaldatikan, eskubiko aldakara, eskubiko sorbaldatik ezkerreko aldakara. Gurutzatu 3 alditan, gutxi bera, eta gurutzaketa aiekun sorbaldan indarrain. Gehiago nahidunak indezakela saierra jo. Bigarren ariketa bezala ingo dugu, estamburi dagokion akupuntura puntua, R27 deritzen hauan, R27 hau beste guztia bezala muitu jen dagoan timo glandula, alaitasuna eta pozan glandula, bihotzeko txakrakin zer ikusi hauna, oan gorputzak metabolizatzeko bariakin zer ikusi haun glandula, kolpe guzia meridianukin dute zer ikusia. Gurutzaketa gure energiai honi jenio, gurutzaketak. Eta baningo dugu, behazunan meridiano askatzeko ariketa honek ikaragarri lantzo. Eta nola dena lotua don, bat askatzik bestiri indarra emateko aukera ematen jo, indarra hartzeko aukera. Urrengo ariketan, Winkok deitzen joan ariketa, da gurutzaketa ariketa bat. Eixeita inditeke, eta gugingo dugun hau zutik handa, eskua gurutzatu, eta arna sartu sugurretik eta bota abetik. Alde batea inden bezala, gero beste aldea, gurutzatu, bueltaman baruraka, goraka, hanka gurutzatu, eta arnasa eta gorputza goraka tira, eta bota. Arna sartu, gorputza alden gehina luzatu goraka, eta bera, gauza beha. Urrengoa da eskuak elkartu eta atzlodian, atzguzien puntiak elkartu ondoren, atzlodia 3. begiei dagokion ere jarri, eta arna sartu eta alden gehina gora, eta alden arna sabota eta lasai utzi. Baningo dugu meridiano zentralai dagokion erekitze ariketa bat, non estutu iten da, indarrakin iten da ariketa hau. Bai kopetan hasita eta gero poliki buru guzian azalera zeharkatuko du eta lepuan bereziki entretenituko edo denbora pixkat eskainiko dugu hor lepuan pasatzen din meridianoi osongi datorkialako askatze hoi. Hor pixka alditu eta gero bihotzea. Oan eskutako energia pixkat askatuko dugu, eta ingo dugu lurra eta zerua elkartu. Hartu arnasa, eutxi besua bakotxean bat goratu bestia bera luzatu, eta horreon arnasa eusten, eta bota eskuak elkartu, urrengo posiziora, berriro, hartu eta beste aldea, luzatu alden guzia beso bat, bera bestia gora. Lasai, arnasa sugurretik hartu eta beti bota, hartu, luzatu. Eta alde batea eta beste 3 bat alditan inta jaongi do. Ohartu hasieran nola zeunden eta ariketa inondoren nola zauden.